Bueno, eguerdion danoi, ja goizeko jardunaldia amaitu dugu, komunikazioen atalekin, eta orain labur-labur itxiera moduko emango diogu, tamalez arratsaldekorako, tailerrerako, denok ez dugulako sarrerarik, txartelik lortu. Bai? Bueno, bide batez, goizean esan dugun bezala, ikasleen komunikazioen atalean, bi zaini banatuko ditugu eta epaileak hor dabiltza deliberatzen. Eta, haien epaia ekarri bitartean, bi hitz, bai, pixkate jardunaldia amaitzeko. Ez daukagu adimen artifizialik eta ez diogu eskatu saioaren laburpenik egiteko, baina, nik usten dut, argazki nahiko zehatza atea degula, bai, nun gauden, berriro ere ikusi dugu, zorionez nahiko puntan gabiltzala, bai, ikerkuntza mailan, erronka handiak dauzkagula eskuartean, baina, badatoz atzetikan ikasleak ere, proposamen berriekin, eta hori postekoa da. Eskertu baita ere, adimen artifizialarekin lotuta edo ez, bai, urtero zuen proposamenak iebera ekartze dituzuen hoi, bai, informatikakin eta euskerakin lotuta dauden ekimenen, proiektuen, aplikazioen berri emateagatik, horrek laguntzen digu, ezta? Gure lanbide honekin, dala enpresatik, dala hezkuntzatik, bai, lotuta eta egunean mantentzen, eta besterik ez, eskerrak eman danoi, gogoratu hain, alkarrekin bazkaltzeko tartea daukagula, eta, pixkate goizean hitz egindakoen da berri, bai, alkarri komentatzeko modu eukiko degula, eta bene-benetan espero nun nik hau esan bitartean epaileak hemen izango ziela. Hor datoz. Bueno, niri gustatuko litzaidake esatea aurkezpen zoragarriak eduki ditugula ikasleen aldetik, eta mila esker, Nestor. Benetan ikusten dela etorkizun oparoa daukagula, eduki ditugu hitzaldi batzuk hezkuntza aldetik, gizarte aldetik hobekuntzak egiten dituztenak, hori askotan entzuten dugu jendearengan edo gazteengan esaten dutenean ez dutela informatika ikasi nahi, eske beraiek nahi dutela gizartean lagundu. Informatikatik gizartean laguntzeko aukerak zoragarriak dauzkagu, eta hizkuntza eta gure Euskal Herri honen inguruko ekarpenak egiteko ere gauza zoragarriak egin dituztela eta jarraituko dutela egiten, noski. Eta, hori guztia esan da eta niretzako behintzat aurkezpen guztiak zoragarriak izan direla ikusita, kosta egin zaie epaimahaikideei emaitza ekartzea, ez zait harritzen, zeren oso aurkezpen politak izan ditugu, baina bi aukeratu behar ziren. Eta onenaren saria jasoko du Irati Berasartek, pentsaera konputazionala jolasen bidezko kimikaren irakaskuntzan. Mesedez, Irati? Itzen bat esan beharko duzu, Irati. Hemen oparitxoa. Ez? Torri honek.
bestalde geneukan ere lan originalenaren saria, eta hau da Andrea Jaunarena Kaietanorentzat. Zorionak. Bueno, eta besteik ez, paskaltzeko desiatzen gaude, eskerrik asko etorri zaten danoi, eta momentu baten sarreran, bai, hor eskaileretan, taldeko argazkia ateako dugu. Egingo dugu beste argazki bat ikasleekin bakarrik, bale? Orduan, lehenengo danok eta gero ikasleak geratu eta beste argazki bat egiten dugu.